baina lau urte eta erdin luzatuan prozesu bat izan da, atxilotu dintuzenetik an, atxilotu, inkomunikatu, torturatu, espetxeratu, eta, bueno, ezken emateu, amez gaiztoan bukaer aldea iristen nahi gehala, oraindik ere, guain ikan rekursok eta gehatze die, baina, bueno, ba, pozik, eta, bueno, guain, ospatzea, herrian garaipen bat izan da, ez da gudan hona izan, ezken herri aktibazioak ekarri dulako absoluzio hau. Bueno, nire kasua ba, kontua da, nire bikotea ere sumarion dagoela, sumarion egondala, eta bi ginela, ez? Orduan, ba, guretzako zan inzertidumbre bat, egotea horre ba, ez genekiela, ez? Biok kondenatu, biok libre, bate kondenatu da bestea libre, jo, eta hoen ja, kendu dugula hori, ba montu honetatik aurrera ja, ba, zure bizitza modu libreago baten, ez? Antolatu alduzula, ba, ja, etorkizuna beste begietatik ikusten duzu, ez? Eta, ba, oso posi. Eski. Bai, gogorra bai, baina, bueno, bia da bitutzen zarela horrela bizitzera, ez? Ba, kao, atxera behiratzen duzu, eta ian lau, bai adala urte terdi pasatu dira gure atxiloketatik, eta, karo, egia da momentu honetan, etortzen zaizkizula burra momentu hile guztiak, ez? Ba, atxiloketa, espetxe aldia, espetxetik atera, berriro bizitzara moldatu, gero, epaiketa. Ez ditu tean kalurrean, eta hondik egun bat pasada, eta hondik sentimendu kontra jarria ditu, eta, bueno, hondik ez dakit hemendik aurrea zein godu dan, eta, bueno, izan da, bueno, nahiko, osea, sorprendentia, ez? Ez genuen, espero, berroi da soluzioak, eta, bueno, hondik hori, airean gobe, ez dakit. Egia da orain, ba, bueno, kidugun albiste honarekin, ba, bueno, aukera dugula ja bizitzari, ba, perspektiba, osa, etorkizunari, ez? Perspektiba handiagoarekin begiratzeko, ze, lehen azken finean, ba, igual, planak egiten zenituen, ezinen gelditzen, ba, jo, nola baite epe dira edo epe motxera egiten zenituen, ez? Plan batzuk igual epe luzera ezin zenituen egin, eta, bueno, eta orain egia da, ba, garaia ja dugula, ba, plan horiek egiteko. Hondikan badaude epaiketa batzuk pendiente, badago jendea hondikan, bueno, ya espetxean, ez, urteak kumplitzen, ba, politika egiteagatik, eta, bueno, ba, alde horretatik, ba, honik lana daukagu, ba, ba, gauza horiek ekiditzeko, eta, aberre, hori, esan duzuna, ez, aberre epaiketa hau inflexio puntu bat dean, o, sin más, ez, ba, baina, ba, bueno, denen artean borrogatu beharko dugu, ez, hori izateko. Irri barri batekin gatozona. Zamaizu barriak entu dugulako berrogei hau zuperatzen gainetik, eta modu berdinean gure familia eta segide. Eta zorionez, irri barri hori eta gurea bakarrik, atzo herritaren gehienak postu zirelako, eta pozez jaso zutelako gure ebazpenaren berria. Eta desio hori orokorra dela uste dugu. Ez da nila, izan, oza izan da nila benetan, joera aldaketa bat. Zorionak beraz, ebazkeron posible egin duten guztiei. Gu bere garaian torturatu gintuzten eta torturatzaileen adierazpenak entzunarazina izan zizkiguten epaiketan. Argentinatik, Franco garaiko torturatzaileak epaitu asmo dabiltzanean, berrogei urte beranduago ari dira orduko herriak azalerazten. Guk sufritu egin dugun arren, prest gaude, gure alean aldekuak baina justizia oinarrituko den etorkizun berri baten alde jartzeko. Denok irabazle izango garen etorkizun baten aldeko gure konpromisoa berretsi nahi dugu gaur hemen. Independentzia eta sozialismoa ditugu helburu. Militanteak ginen eta militanteak izaten jarraituko dugu. Baina gaur gutaz eta gure ideologiaz baino, etorkizunaz eta herritarren gehiengoaz borondatez hitz egiteko genuke, gu berriaz. Gure aurkako epaiketan berez delitu ez diren ekimenak aurkeztu ditu akusazioak froga gisa. Hala aitortu du gainera. Helburuak dituzte epaitzen, ez bitartekoak. Jardun politikoa dute epaitzen, eta ez delituak. Egungo testuinguruan politikak irten egin behar du, eremu polizial eta juridikotik.